Naziogintza taldeak antolatu duen hitzaldi ziklo honetara eta hitzaldi ziklo honen bigarren hitzaldira. Dakizuenez, hitzaldi ziklo honen izenburua abertzaleak da eta bertan Euskal Abertzaletasunaren 5 figura emblematiko ezagutarazi nahi ditu. Euskal Abertzaletasunari buruzko gogoeta taldea izanik, garrantzia handia ematen diogu naziogintza taldean heziketa politikoari. Eta horren bestez, Euskal nazionalismoaren historian lorratzako nagusi duten 5 pertsonaia referentzialak publiko orokorrari ezagutaraztea bururatu zitzaion. Abertzaletasunaren eremuan eragin handiko figurak dira gure zikloan aurkeztuko ditugunak, zaila baita gaur egungo Euskal nazionalismo ulertzea haien ekarpenak kontuan hartu gabe. Aurreko hilabetean, lehenengo hitzaldian, Edurne Alegriak Aita Manuel Larramendiren figura eta lana azaldu zigun. Hitzaldi horretan, argi geratu zitzaigun zergatik historialari gehienek Manuel Larramendi Euskal Abertzaletasunaren aitzindaritzat jotzen dute. Gaur, bigarren hitzaldi honetan, Sabin Aranaren ekarpen ideologikoa ezagutuko dugu Xabier Irujoren eskutik. Arana baino lehen, aurre abertzaletzat jo daitezken hainbat figura izan arren, besteak beste Manuel Larramendi bera, Agosti Txau edo Arturo Gambion esaterako, Sabin Arana da, zalantzarik gabe, Euskal Abertzaletasun modernoaren sortzailea eta lehenengo ideologo nagusia. Bera izan zen, abertzaletasunaren korpus teorikoa landu eta euskal kontzientzia nazionala euskaldunen artean arrakasta handiz zabaldu zuen lehena. Eta Sabin Aranari buruz hitz egiteko aditu bat ekarri dugu gaur, Xabier Irujo Ametzaga, historialaria. Orain Xabierren aurkezpen laburra egingo dizuet. Xabier Irujo 1977an Caracas'en jaio zen, Espainiako altxamendu frankistaren ondorioz, erbestera joan behar izan zuen familia abertzale batean. Aita eta ama erbestean jaioak, euskal kulturgintzan eta politikagintzan arituak dira. Aitonak, Eusebio Irujo eta Bingen Amezaga burukide jeltzaileak izan ziren, Agirre lehendakariaren gertuko kolaboratzaileak eta lagunak. Aitonaren anai arrebak, Manuel, Josefina, Andres, Ekin argitaletxeko buru Isaka López Mendizabalekin batera eta Peio, Eusko Lur egunkariko buru Deiagorrirekin batera, erbesteko euskal kulturgintzan eta herrigintzan aritu ziren. Birraitona, aldiz, Daniel Irujo, Sabin Aranaren abokatua eta adiskidea. Danielen gurasoak, Nafarroko independentziaren alde borrokatzeagatik erbesteratu zituzten. Eren amona Engrazia Agurrari heriotza zigorra jarri zioten Lizarran bigarren karlistadaren amaieran. Eren aitona Jose Iribarren mutrikuarra fusilatu zuten liberalek bere emaztea eta 7 seme alaben aurrean bigarren karlistadaren amaieran. Bustinaga etxearen atearen kontra gertatu zen hori. Xabier Irujo, historia, filosofia eta filologian lizentziaduna da, eta historian eta filosofian doktorea Nafarroako Unibertsitate Publikoan eta Euskal Herriko Unibertsitatean urrenez urren. 2005-etik Amerikako Estatu Batuetan bizi da, eta bertan Boiseko State University Unibertsitatearen Euskal Ikasketen programako zuzendari izan zen, eta gaur egun Nevadako Unibertsitateko Renoko Euskal Kergunearen zuzendaria da. Zenbait doktoreko tesien zuzendaria izan da Nevadako Unibertsitatean eta Euskal Herriko Unibertsitatean, hainbat mintegi zuzendu ditu eta liburu ugari idatzi. Besteak beste, Basque Political Systems, on Basque Politics Conversations with Pete Senarruza, Historia Jurídica de la Lengua Vasca, 1789-2009,
genozidioen Euskal Herria, 1936-1945, eta Beotiban 7 mende geroago, 1921-2021. Eskerrik asko, Xabier, gaur gurekin egoteagatik eta bereziki eskertu nahi dizut Iruñetik propio etorri izana. Eskerrik asko eta zurea da hitza. Eskerrik asko zuei hau antolatzeagatik, bai? Eta, baita ere, hautatzeagatik egile hauek eta pizkat gure independismoaren historia zabaltzeagatik oso ez ezaguna da orokorrean eta gutxitan aipatzen den gai bat da independentziaren beharra zuzen ere eta kasu honetan erroak zeintzuk diren. Da, gaur Sabina Aranagoiri hitzein dut eta bai, nik uste Euskal independentismoaren historian hitua dela, aurrera pauso importante eman zuela eta saiatuko naiz pizkat hori testuinguru historikoa ematen eta baita ere bere programa politikoaren egituraren inguruko gogoeta eta pizkat deskribapena bai. Hortaz, hasiko gara pizkanaka honen inguru mintzatzen. Lehenengo eta bat historiografia zitzen dut pizkat. Baude kontzeptu batzuk erabiltzen ditugunak abertzaletasuna, nazionalismoa ez da gauza bera eta horrek arazoak ematen ditu, arazo historiografikoak. Ezaguna dugu Manuel Larraundiren liburua eta berak aipatzen duen, parko honetan aipatzen duen Euskal Errepublika bat eratzearen beharra, baina hor ez du aipatzen independentzia, herrialde hauek independenteak ziren. Eta hori oso garbi eduki behar dugu. Nafarroa 1000 urtez izan zen estatu independente bat, 1851 arte, hain zuzen ere, gero ikusiko dugun bezala, moneta propioa zeukan Nafarroak. Eta gauza bera esan dezakegu ez herrialde guztiri buruz, Euskal Herrialderi buruz, 1789 arte edo 1851 arte, hortaz, noski, 18. mendean oraindik ez zegoen independente izatearen beharra. Larramendik azpimarratzen duena da batasunaren beharra. Horretaz, hitz egiten du Provincias Unidas del Pirineo, da, herrialde hauek guztiz batu, errepublika bakar bateratu baten barruan. Hori da aipatzen duena, ez? Hortaz, bai, Manuel Larramendi dugu abertzalea, baina ez nazionalista. Eta gauza bera esan dezakegu adibidez Zumalakarregiri buruz. Zumalakarregi ez zen independentista, justo, borrokatzen ari zelakoz, status quo-zaren alde, alegia, Nafarroa independentea zen. Hortaz, borrokatu zen hori mantentzearren, ez independentzia lortzearren, eta horregatik inoiz ez zuen aldarrikatu noski independentziaren beharra. Gerora bai ordea. Lehenengo bando independentistak sortuko dira gerora, 1855 aurrera. Eta hori, pizka bat, ulertzea importantea da. Zer esan nahi du estatu independente bat izatea? Hemen ikusten dugun guztia, esan edu Nafarroari dedikatua, baina orokorrean edozein Euskal Herrialde lurralde bati buruz esan dezakegu, zabera, 3 botereak zituzten da, alegia, legislatiboa, legegilea, exekutiboa eta beterazlea, osorik, inongo mugarik gabe, bai? Alegia, Nafarroan, baziren gorteak, inongo intromisiorik gabe, nazioarteko intromisiorik gabe. Zeukaten, noski, kasu honetan ere, exekutiboa zen, Gaztelako pertsona bat, baina Nafarroan, eta gauza bera hemen Gipuzkoan edo Bizkaian ere bai, señorioan, jaunak, adibidez Bizkoioko jauna, zen Gaztelako erregea, baina Bizkaian zegoenean, edo Bizkaian lan egiten zuenean, edo Bizkaian aginteak ematen zituenean, ematen zitu Bizkaiko jauna bezala. Eta Nafarroan, Nafarroako errege gisa, ez Gaztelako errege gisa, hortaz ez dago intromisiorik. Ordaintzen zitzaionean donatibo hori ordaintzen zitzaion Nafarroako erregeari, ez Gaztelako erregeari. Naparrek, horrela esan dezakegu, ez zuten ordaindu zergarik inon, baizik eta Nafarroan, 1876 eta gero arte. Hori importantea da, oso garbi izatea, zergak ordaintzen ziren Nafarroan, estatu Nafarroan. Ez atzerrian, eta gauza bera, beste herrialde guztiei dagokionez, ez? Laugarren botereare bazuten, estatu hauek, hau da, administrazioa, lurraldetasuna, noski aduana, komertzioa, zerga sistema propioa esan dut, Nafarroaren kasuan sistema fiskal propioa guztietan, baina gainera moneta,
eta hiritartasuna pasaportea. Hiritartasuna. Naparrak izan ziren, 1851 arte, batzuten Nafarroako pasaportea nahi baldin bazuten kanpora joan. Eta, noski, hizkuntza, atzerri harremanak eta bar. Hori dana da estatu independente bat izatea, eta hori izan ziren Euskal Estatuak lehenengo karlistadaren amaiera arte. Hegoaldean, iparraldean, frantses iraultza arte, 1789 arte, eta hau da pixkat independentziaren ikurra, moneta jaukitzeak estatu baten ikurra da, eta horregatik estatu guztiek nahi dute euren armarriak eta euren simboloak hor bermatu jarri. Hemen ikusten duguna handia da Nafarroako erresumakoa iparraldekoa eta bestea hegoaldekoa, eta hau dana legislatua zegoen. Ze armarria agertu gartzen monetetan eta bar. Hemen adibidez, 1571 batzuk esate dute Nafarroak 1512an galdu zuela independentzia, hori ez da egia. Hor gertatu zena izan zen gerra zibil bat, estatu kolpe bat, dinastia aldaketa, eta noski Nafarroa bitan banatu zen. Iparraldekoa eta hegoaldekoa, baina biek mantendu zuten independentzia. Beamontesak inkluso ez zuten nahi, noski Nafarroaren independentzia galdu. 1571an, hau da, Beamontesek kontrolatutako gorteetan pasa zuten Zangotzako gorteen 56. legeak esaten duela. Que no se inscriba en este reino la palabra España, en la moneda de este reino la palabra España. Debekatu zuten Espainia hitza idaztea, Nafarroako monetetan, eta erregeak eta gertu bartziren Nafarroako errege gisa. Esateko, adibidez kasu honetan, Frantziako Luis XIV zen, Nafarroako Luis III, eta horrela gertu bartzan tituluetan, eta Nafarroak ekoizten zituen dokumentu guztietan, eta horrela dugu hemen, ikusten dezuten bezala. Adibidez, Frantziako kasuan, Nafarroako armarria gertu bartzen Frantziako armarriaren tamaina berekoa. Eta batzuetan egiten ez zutenean horrela, ez zuten balidatzen. Dokumentuetan, gauza guztietan, txamponada pizkat, simbolikoa, ez? Eta gero, 1789 aurrera gertatu ziren iraultza liberal hauek. Eta berriz ere, historiografia estatalistara goaz. Iraultza liberalak izan ziren estatalizazioa, ez da igez. Ez ziren iraultza izan, ez ziren liberalak izan, ez da gutxiagorik ere, izan ziren justo kontrakoa, estatalizazio prozesu bada, gertatu zen hemen, bi Euskal Herrietan, hegoaldekoa eta iparraldekoa, 1789-tik 1876, demagun 84 arte, Hamazada arte, estatalizazio prozesu bat. Desmantelatu egin zen Euskal Herriko egitura politikoa. Ikusten baldin badugu, lei pakzionada deitzen den hori, 1851 ikusten dugu lege horrek egiten duena da estatu bat desmantelatu. Azten da ejekutibotik. Ez du, legegilea ez da aipatzen ere, eta gero judiziala, eta gero ejertzitoa mintzatzen da, eta bar. Hor egiten duena lege horrek, egin zuena, izan zen, Nafarroa desintegratu politikoki. Horrela zen. Batzuk esaten dute, lehenengo karlista da, borrokatu zala, karlista monarkikoak zirelakoz, eta elizkoiak eta beste. Lege horretan ez da aipatzen eliza, ez da aipatzen inondik inora monarkia. Non ikusi dugu hori. Legeak ikusten da zer zen importantea. Importantea zen foruak kentzea. Nola baita esateko egitura politikoak deusestatzea. Eta hori gertatu zen, eta horregatik lege hori. Eta desde luego ezen izan paktatua inondik inora do. Ebali badugu, Madriletik ezarri zuten komisio batzarre bat Nafarroan, haiek antolatutakoa, haiek zehatuta, egituratua, eta gero batzar horrekin negoziatu zuten. Baina, noski, hori ezin zaio horri deitu lei pakzionada, zen 51ko legea eta bon. Prozesu honetan, estatalizazio prozesu horretan, eta horrela deitu beharko genioke guk idatzitako liburu batean, Errepublika Foralak deusestatu ziren, politikoki bai, independentzia galdu zuten, zentralizatu ziren bi estatuak, erderak zehatu ziren, ezarri ziren, atzerriko hizkuntzak,
frantsesa eta gaztelania, eta identitate estatalaren ezarpena gertatu zen, gauzatu zen, hori soziokulturalki espresio guztiak, bai ez bakarrik hizkuntza, baizik eta modak, simboloak, literatura, musika, adibidez. Hemen herrietan normala zen izatea, halako musika talde bat. Bueno, musika talde horiek gero legeztatu egin ziren, 19. mendean zehar, eta eratu zen hori la banda municipal delako irudi legal hori, eta zehaztu ziren ze instrumentok izan behar zituzten, eta noski, instrumento horien artean ez zegoen txistua, adibidez. Orduan sartzen da, bomboi platillo, dakigun banda horiek ezagutu ditugunak, 19. mendetik aurrera, ez aurretik. Alegia, estatalizazioa izan zen orden guztietan, ez bakarren normalean enfokatzen dugu politikoki eta euskararen aldetik, baina izan zen orokorra. Eta periodizazio bat ere izan da, estatalizazio horrena, 1789-tik, 1808-ra, nagusiki, gerra napoleonikoen zea horretan, testu inguru horretan, nagusiki iparraldean, adibidez, 1782-84 urte bitarte horietan deitzen zaio la guerra de la convención. La guerra de la convención izan zen genozidio bat, baina etzela, iparraldean, ez bakarrik iparraldean, baita ere benden eta beste toki askotan. Historiografia estatalista jartzen dio titulu hori, Guerra de la Convención, ematen dudala, hemen hiltzen populazioaren 1% ez gerran, baizik eta soldadu horiek ekarri zuten izurritearen ondorioz. Izurritearen ondorioz. Oraindik daude horreagan gorpuak ateratzen, gerra horretakoak, baina gazteak, 18-23 urteko mutikoak, hil zirenak gerra horretan, ez? Gerra la Convención, hori baino gehiago ere izan zen. Eta gero, 1808-tik, 39-a, gauza bera torri zen hegoaldera, eta hegoaldeko estatu independente horiek galdu zuten independentzia. Eta orduan sortzen da arazoa, 1839-berrogeita-batetik, 54-ra, bi, nolabait esateko, botere horiek, alde batetik foralismoa, garai hartan ez, foralismoa zen, status quo mantentzen zuten horiek, eta bestetik konstituzionalismoa talka egin zutenean, orduan hasi ziren tarteko posizioak sortzen. Foralismo posibilista, foralismo intransigente, konstituzionalismo autonomista, eta hasi ziren korronte horiek pixka bat nahazten, gero erakutsiko den moduan. Eta noski foruak deusestatzean kontutan izaten zirela lege konstituzionarioak da oituran oinarritutakoak asko galdu zuen herriak. Ez zuen bakarrik legea galdu zuen izateko modua. Zer lege horiek hori ziren, azkenean herriaren bizkar esorra ez. Eta gero, esan duena, historiografia estatalista, adibidez. Irakurtzen dugun, lehenengo binturriak askoren artean, momentu historiko hau ulertzeko dira Llorente, Alonso, Zuaznabarren liburuak. Horiek danak ordaindu zuten Madriletik, hau da, Alonso eta Llorente, nagusiki Llorente da mutu egin zen momentu batean eta, esan zuen, Godoik ordaindu ziola foruen kontra idazteko esaten gaur egun oraindik errepikatzen diren gauzak, alegia, foruak privilegioak zirela, foruak ez zirela, ez zutela bermatzen inungo estatu baten independentzia, eta beste. Hori Madriletik ordainduta dena, zen hor geratu, gerora ere ikusitugu oso adibide garaikideak ere badira, ez horretakoak, erregimen zaharra kontzeptua ez zuzen zurik. Zer erregimen zaharra, gurea ez da erregimen zaharra, izango da gaztelakoa, gurea da gure independentzia mantendu genuen garai horiek eta oraingoa zapaltzailearen egoera, baina zer erregimen zaharra, gure kasuan ez dago hori. Edo Karlista da dinastia konfliktu gisa. Eta gero etortzen denean ituna ez da monarkia zitzen. Horrelako gauzak ez? Gerra zibilak. Eta bar. Eta, noski, beste munduko edozein herri batek bezala, Euskal Herriak, noski, erreakzionatu zuen. Inposaketa horren aurre, eta hori da Eusko Pizkundea. Alegia, dugu zapalkuntza, 1789-tik hasita iparraldean, gero dugu
konbentzioko gerra hori, bai, akzio genozida horiek, bakizue, zibilak landetara eta eraman zituztela, hil zituztela guzti hori, horren aurrean, herria altzatu zen, matxingatu zen. Eta zer ikusten zuen nagusiki jendeak iparraldean aurretik, ze hori dana iparraldean aurretik gertatu zen. Galtzen ari zala, galtzen ari zala euskara, galtzen ari ziren euskal kanta, galtzen ari zan euskal identitatea, eta orduan nola ez da sortuko iparraldean Anton Abadia bezalako pertsona bat, zergatik lore jokuak gertatzen dira lehenengo iparraldean eta gero hegoaldean. Horrexegatik, arazoa iparraldean hasi zelakoz. Erreakzioa dago, hau da, herri bat, izaten, izaten jarraitzeko arriskuan dagoena erregazionatzen du. Nola ez zuen egingo 1000 urtez estatu independente bat izan zenean Nafarroa. Zer mota izango zen hori ez zuena erregazionatzen horrelako egoera baten aurrean. Eta hau da pizkundea, lore jokoak noski iparraldean hasten dira, baina gero hegoaldera etortzen dira. Eta hor ditugu egile pilo, bertsolaritzak izugarrizko indarra hartzen du, baita ere, guzti honengatik ere bai. 115 jaialdi, 1879 eta 1918 bitarte. Nagusiki bigarren karlista eta gero, izugarria indarra handia hartu zuen, borroka politikoa, baita esateko, militarki lortu etzana, politikoki defendatzen jarretzeko ez. Euskarazko sormen artistikoa sustatu, bertsolaritza, baina, euskal ikerketa filologikoa, gramatikalak, euskalkiak eta hola, euskal liburuak aldizkariak, musika, dantza, arte plastikoak, kantutegiak, euskal kanta galtzen ari ziren. Eta gau, zeintzuk dira lehenengo euskal kantutegi horiek sortu ziren, Karrika Bururena, Manterolarenak, nolabait iparraldean lehenengoak, eta gero etorriko dira ona, Aita Donostiana, Azkoena eta hegoaldean errepikatuko da gauza bera. Txapela zuria. Da Euskal Herriko modan jarriko zen, moda, janzkera, dana aldatu zen erreakzio moduan baita ere Euskal Herrian. Txapela, gaur egun ezagutzen dugun bezala, ez zen existitzen 19. atzera, ez beste kapera mota bat zen hori. Eta, Euskal identitatea nabarmen indartu zen eusko pizkunde urte hauetan. Eta noski horren guztiak betari izan zuen politikoki isla. Eta ez da bakarrik Xao edo Garat edo tabar, hemen dugu adibidez 1789an Polberelek Nafarroako independentziaren defentsa, gero ditugu diputazioen konferentziak, hasi zirela 1787tik aurrera, Jose Maria Jandiolak 1808an Baionan egindako Bizkaiaren independentziaren defentsa, baina beste herrialde guztiek ere egin zuten, Garatena, Xao eta gero oso esanguratsua da Blas López eta Pedro Egainak egindako negoziatutako Euskal Konstituzioaren printzipio juridiko eta politikoak 1852an eta bar. Hain zuzen ere, hau da, ezagutzen dugun lehenengo bando independentista. 1855koa, Madozen, desamortizazio zibila eta gero. Heldu zen momentu bat, non baita ere, ez bakarrik edifizio religiosoak eta baizik eta komunalak, estatuak lapurtzen hasi zela, eta orduan momentuan bertan, hau da egun gutxi pasata gero, atera zen bando hau. Eta, hemen oso garbi esaten du hori. Euskal Herria duela tierra apartada izan, hau da, independentzia eskatzen, Espainiarekin ezin da ezer negoziatu. Ezin gara fidatu haiekin eta behar dugu independentzia. Hortaz, independentismo politikoa lehen aldiz, esan dezakegu, plasmatzen dela dokumentu honetan. Politikoki eta hau da lehen esan dudana. Foralismoa eta konstituzionalismoaren arteko talka horretan, badugu foralista intransigenteak, hau da, karlista hauek etzutela nahi negoziatu foruak liberalekin, eta horri deitu zitzaian intransigentes, eta eskatzen zuten berreintegrazioa, oso hau da, reintegrazion foral plena ditzen zana, alegia foruak ezarri eta lehen bezala jarraitu, eta hortik dator gero independentismo moderno. Azkenean gauza bera da, alegia,
Reintegrazio foralpena da independentzia bermatzea, lehen esan dudan bezala, da hiru boterea, administrazioa, moneta propioa, eta eta tartean, hori, berreintegrazio partziala edo eskatzen zuten moderadu horiek, posibilistak, hurbiltzen pixka bat konstituzionalismora, edo konstituzionalismo forala, deitu zana, edo foralismo konstituzionala. Eta beste aldean berdin, konstituzionalismotik zentralismo jakobinoa, edo federalismoa, horrek ez du indarra handirik izan, herrialde honetan, edo dezentralizazioa hartetegan autonomismoa. Eta egia esan, gaur egun hortxe jarraitzen dugu, neurri handi batean. Ez da asko gehiago asmatu, baina hori da, bi indarra handien talka horretan, sortu den zopa hori. Eta hobaita ere heldu zen Ameriketara. Hor dugu euskoetxeak, zergatik sortu zen lehenengo euskoetxea 1870an. Oso garbi, eta ze erbeste gontzen orduan. Kalkulatzen da, karlistaren erbestea dela 36koa baina handiagoa. Eta badakigu izena bizenekin, 36ko erbesteak eraman zituela Amerika kanpora, 150.000 lagun izena bizenekin. Imaginatu, datu bat. 36ko erbeste horretan sortu zen euskoetxe bat Ameriketan Karakaskoa. Karlista da hauen ondorio sortu ziren 80 piko euskoetxe. Imaginatu dimensioan. Euskoetxe batzuk, adibidez, hau bezala, markatu hemen, Felipe Galdosek, San Jose de Mayo osatutako euskaldunak bat, zen euskoetxe bat, non bakarrik euskaraz hitz egin zitekeen. Akta guztiak gana euskaraz. Eta, hori heltzen da Ameriketara, sortzen dira lehenengo mapak, hori ikusi dugu Espartzak atera duen liburu horretan, eta lehenengo ikurrak, baita ere, lehenengo ikurrina baino lehenagoko euskal ikurrak. Hau biak Ameriketan erabiliak, gaur egun ere badira kopia batzuk, zenbait tokitan, ebidez, Buenos Airesko laurak baten, badago bat, vitrina baten, eta, oraindikan laurak bat adierazten dutenak. Eta testu inguru honetan dago Aranagui. Alegia, asko eta asko aurreatu da, ez da momentu batean pertsona bati bururatu zitzaiola goazen danak hemen independentzia eskatzera, mende osoa joan da, asko dago egin aurretik, programa sendo bat, soziala eta bat. Normalean, liderrak arrakasta dute ez programak asmatzen dituztenean, baizik eta eskuratzen dutenean herri gandik ideia nagusi batzuk eta planteatzen dituzte modu egituratu batean, eta hori da Sabin Arranak egin zuena. Orduan, esan dezakegu bere borroka politikoa berez 10 urte direla. Hain zuzen ere, 1883tik 1903, hori 10 urte horietan egin zuen, basikamente, bizitzan egin zuen guztia. Besteak beste, idatzi zituen gutxi gora bera 2500 horri alde. Jasko da, bere lan osoak oso letra txikian eta papel de cebolla horretan 2500 horri alde dute. Osea, lan handia egin zuen. Eta, pizkat, Bizkaia por su independencia, atea zuen 1880an, berez, liburu horretan egiten duena da, Bizkaiaren independentziaren aldeko oihu bat, 4 batalla aipatuz. 4, ekimen historikoi, indarrematen, horiek simboloak edo bilakatzeko, nahian, hori da bere liburua. Baina berez da, Larrazabalko zinegitea pizkat lehenengo pauso politikoa. Eta koinziditzen du Nafarroako Gamazadarekin. Gamazadara etorri zen Nafarrora eta bertan ikusi zuen, nola Nafarroko herriak defendatzen zuen, kasu honetan, alderdi fiskala, independentzia fiskala, eta hor hasi zen garatzen, hain zuzen ere, Larrazabalko zinegitea da Nafarroko Gamazada hasi eta gero, egiten den oihu. Eta bere alase sortu zuen Bizkaitarra eta bere alase sortu zuten espetxean. Urte bat buruan, ja espetxean dago, hain zuzen ere, 1894ko abuztuaren amaieran espetxean sartuko zuten eta espetxean egongo zen 1896ko urtarrila arte. Eta itxi zuten batzokia eta baita ere Bizkaitarra eta izugarrizko isunak jarri zioten eta noski, garai hartako alderdi politiko hori bertan bera geratu zen,
espetxetik ateratzen, el Partido Carlista de los Barros Vasco Navarros idatzi zuen, eta hori da, pizkat, aldentzearren, hori, reintegración foral plena eta foralismo posibilista hori. Azkenean, areri horik handienak dira gertuen daudenak askotan, eta kasu honetan ari izan. Alderdi Carlista gero eta posibilistagoa bilakatzen ari izan, eta karlismo intransigente hori gero eta abertzaleagoa, gero eta independentistagoa. Eta hori ikusten da liburu honetan. Eta, hortik aurrera, alderdiak arrakasta handiagoa azten da sortzen, nagusik 1907 aurrera, hauteskundeak irabazten eta hola, baina, ordura arte, jarraitzen du idazten, pilo bat, El Correo Vasco, Euskadi, La Patria, baserritarra, osatu zituen, eta, badakizue pixka bat bere historia. Ni zentratuko naiz bere, eta horrekin gutxe gora bera bukatuko dut, bere ideologiaren alderdi nagusiak eta baita ere bere independentismoaren irismena. Zer da independentista izatea Aranaren aburuz. Hau oso esanguratsua da. Larrazabalko zinegite horretan esaten du. Nik lehen egunetik 3 lan nituen herriari begira. Lehenengo, aberriaren hizkuntza ikasi eta euskararik ez zuten herrikedei gramatika bat argitaratu. Alegia, eta horrekin batera noski, ez zuen planteatu ikastolen mugimendu bat, baina bai euskara erakasteko eskola sare bat. Hori zen lehenengo puntua. Bigarren puntua zen historia erakastea. Historia erakastea, hau da, galdutako edo ez ezaguna zuten Euskal Herriko historia hori jendeari hurbiltzea. Eta 3. borroka politikoa. Hau da, alderdi politiko bat bermatu eta independentzia eskatu. Horiek dira 3, nolabait esateko, oinarriak. Sabin Aranaren programaren 3 oinarriak, eta gero hori ikusiko dugu ere batzokiaren osaketan eta programan eta bar. Hau da, sigilua, lehenko sigilo horietako bat, Bizkaiaren edestia eta hizkera, pizkundea. Alegia, berriz ere, euskeraren pizkundea, euskararen bultzatu. Eta hau dira puntuak. Lehenengo puntua importanteena izan zen Euskal Nazioa, nazio bat dela. Polberelegia aurretik esan dakoa eta beste batzuk ere bai. Euskal Herria nazioa dela, defendatu zuen, eta euskal identitate oinarriak ziren hizkuntza, euskara, kultura eta legeak, foruak. Hori zu aipatzen arraza edo ez eta horrelakorik, beste batzuk esaten duten bezala, interes politikoarekin. Horiek dira 3 puntu nagusiak, hizkuntza, kultura eta legeak. Noski bere ikuspegiz foruak independentzia zen. Esan nahi bera du, politikoki. Euskal Herriko herritarrak, euskotarrak izendatu zituen, eta hortik handator euskotarren aberria Euskadi da. Eta maketoak eta maketofolioak, maketofiloak, horiek dira irain politikoak. Hau nola esan motz. Asko eta asko idatzi da Sabinoren arrazakeriaz. Berak esan bezala idatzi zituen 2005 horri alde. Hor daude 100 artikulo, auskalo, ez ditut kontatu. Ez dago artikulo bat ere arrazari buruz edo arrazari dedikatutakoa. Bat ere. Nik esan nuke, uneko 60 ez bada 65 dira euskarari buruz. Gramatikari buruz, euskal hiztegiari buruz, izendegiari buruz, toponimiari buruz, eta bar. Eta beste guztia politikoak dira. Eta gehienetan maketo edo maketofilo hitza erabiltzen duenean, horiek dira espainolista, esango nuke sinonimoak. Osea, espainolista o amigo de los españolistas moduan erabilitako irain politikoa. Iraina da, hori ezin daukatu. Baina ez da arrazakeria necesariamente. Gero programetan eta bar, inoiz, ez zuen aipatu, demagun, arraza bat bestearen kontra borrokan daudela, edo arraza baten kanporaketa edo exilioa edo horrelakorik inoiz. Horretaz asko idatzi da, baina egia esan, iruditzen zait asko ez dagoela idazkietan oinarrituta. Bigarren puntuan noski euskara. Hizkuntza euskal identitatearen oinarri gisa defendatu zuen behin eta berriro,
Euskararen azterketa eta normalizazioa berrazkoa zela, azpimarratu zuen, eta noski ikusten zuen euskararen eta euskal kulturaren transmisioa eta irakaskuntza zala sustatzeko gauzarik importanteena, eta noski euskara hizkuntza ofiziala, hizkuntza behar zuela izan Euskal Herrikoa. Foruen defentsa da hirugarren puntua, bai, Euskal Herriko foruen berrezapena, esan dudanarengatik, bai, reintegrazion foral plena, esan dudan bezala, bere gurasoak karlistak ziren, karlismo intransigente horretatik abertzaletasunera transito naturala gertatu zen, eta nik esango nuke nazionalista gehienak karlistak izan zirela, ez danak, baina gehienak bai. Eta, bueno, Sabinarana da beste askoren artean bat, edo bere familia, ez. Foruak Euskal Herriaren burujabetza bermatzen zuten lege kodeak zirela oso garbi zeukan. Independentzia politikoa aldarrikatzen du, eta horretaz asko, bueno, gero zehatuko dut, azpimarratuko dut gehiago, Euskotarren Aberria Euskadi da, lelopean. Eta beste nazioen independentziaren aldarria ere egin zuen, eta hau eginda, plazaratu zen zentralismo eta kolonialismo edo imperialismoaren aurka. Asko idatzi zuen Kubari buruz, idatzi zuen asko adibidez beste Poloniari buruz, Irlandari buruz, alegia, Europako boterek, bai, potentziek, Afrikan, Asian eta beste herrialde batzuetan egindako gehiegikerien aurrean paratu zen. Bakizuen bezala, 1903an espetxera berriz ere epaitegietara eraman zuten Kubako, estatu batuetako presidenteari Kubaren independentziaren aldeko telegrama bidali nahi izan zuelako. Hortaz, kolonialismo eta imperialismoaren aurka Euskal Herriaren independentzia defendatzen zuelako transito logikoa. Hau oso interesgarria da, eta nahiko ez ezaguna, bere ideologia politikoan, kristau demokrazia eta politika, bakizuen bezala, Eusko Alderdi jeltzalea horrek esan nahi du, Jangoikoa eta Legizarra lelopean edo, dagoen ideologia politikoa, berez kristau demokrata. Horrek esan nahi du, kristau printzipioekin uztartutako politika sozial eta demokratikoa defendatzen zuela. Eliza eta estatua zehatuz, diferentziatuz, ez batuz. Eta horrek, eraman zuen, Sabino, kapitalismoa eta industrializazioaren kritika zorrotza bat egitea. Hain zuzen ere, bere aburuz, 19. mendean, Nagusiki Bizkaian, noski, industrializazio sakon hori eta kapitalismo liberal hori, laissez-faire eta delako lelopean bultzatutakoa, herriaren eta foruen garaiko herri molde horren kontra jo zuen. Eta hor bai ditugu, artikulo pilo, adibidez, Bizkaiko mineriaren kontra, esplotazioaren kontra, eta bai. Eta horretaz gutxi idatzi da. Eta azken hiru puntuak izan ziren ekintza politikoa, ez da aski hau dana pentsatzea, baizik eta egin behar da. Orduan batzokiak eratu behar dira, eta ekintza politikoa sustatu behar da, eta noski ekintza kulturala. Hau da, euskararen normalizazioa, zabalpena, bakizue gontzala zenbait kongresutan ortografia normalizatzeko, euskararen ortografia, eta noski euskaraz idatzi eta lan egin behar zela. Hau da, Bizkaitarran, Baserritarran, Euskadin, hainbat eta hainbat artikulu euskaraz idatzi zituen edo elebidunak batzuetan. Eta azkenik simbologia. Eta simbologia eta ikurra nazionalak oso importanteak dira, noski orduan, euskaroen, euskeria edo euskaria hitz horretatik bere aburuz, eria hori etzan euskaldun atzizkia, eta orduan aldatu zuen, eta hortik handatorre Euskadi, bere proposamena, Euskadi deitzea. Noski, Sabinentzat Euskadi zen Euskal Herria, gauza bera, sinonimoak ziren, hau da, herrialde guztiak inoiz ez zuen Euskadi erabili aipatzeko elkarteko hiru herrialdeak. Gero Ikurrina, Ereserkia, Leloak eta Lauburua ere bai. Por cierto, hau interesgarria da. Lehenengo Lauburua esbastika bat zan. Eta horrela erabili zuen alderdiak 1929 arte. 1929an alderdi naziak Alemanian hartu zuenean esbastika simbolo gisa, alderdi jeltzaleak
erabaki zuen asamblea batean borobiltzea, desberdintzeko, 1929an, alegia, gerora gertatuko zirenak, baino asko zirenago. Bueno, hauek dira adibide batzuk, eta noski, espetxean, argazki hau oso ezaguna da. Eta hau da, niretzat, kasi parterik importantena eta interesgarriena, nagusiki, pizkat, independentziaren alde eta garenak, bere diskursora eta hurbiltzeko eta bar. 1985an, esan bezala, 1984an, izan ere, espetxean sartu zuten, eta leporatu zioten sedición, provocación a la rebelión. Eta abolición y reconquista eta vengan escobas delako artikuluengatik. Eta kasu horretan, eta hor dator pizka familiera, Daniel Irujo, laguna zuela, nahiko lagunak ziren, hain zuzen ere, Daniel bere etxean egon zen askotan. Sabin Aranaren etxean, denbora handiak pasatzen eta hola, Daniel karlista zen. Izan ere, karlista izan zen, 1900 arte. Partido karlistako kide, de karne. Eta, sartu zutenean espetxean eskatu zion defentsa egiteko. Eta Danielek defentsa egin zuen, eta da hau, liburu. Oso horreza, gertatu zitzaion Irujori defentsa egitea, ze garai hartako kode penalaren arabera, Espainiako kode penalaren arabera, independentzia, Euskal Herriaren independentzia edo Kataluniaren independentzia aldarrikatzea etzan legez kontrakoa. Eta hortaz, etzan legez kontrakoa eta etzegon kasurik. Epaiketak iraun zuen 3 egun, 4 egun luze. Eta orduan, Irujok egin zuena zen aprobetxatu izan zuen denbora guzti hori Aranaren independentismoaren defentsa bat egiteko. Orduan, bere defentsa, Aranaren defentsa da independentismoaren lehenengo azalpen juridiko historikoa duguna. Nahiko luzea, gainera, dira 50 bat orrialdeko defentsa bat nahiko luzea da. Ez du apenas hitz egiten aranaz edo ezertaz, baizik eta zentratzen da Euskal Herriaren independentziaren inguruko gogoeta bat egiten. Historikoa eta juridikoa. Lehenengo eta bat esaten du, zergatik juridikoki ez den, esan nahi dut, zergatik ezin dan juridikoki legez kontrakoa izan eskubide historiko, juridiko, etiko edo kulturalak eskatzea. Nola da posible, herri batek eskatzen duenean bere bizitzaren alde hori krimen edo legearen kontra izatea. Galdetzen du, abokatuak. Gero, esaten du noski, Euskal Lurraldeak betidanik izan direla independenteak. Orduan, hauek ez daude eskatzen ari independentzia. Eskatzen ari direna da, euren eskubideak berrematea da reintegración por plena. Ez da eskatzen ari direla gauza berririk. Hortaz, epaiketan, epaitua egon barko ziren, independentzia kendu dietena herrialde hauei, ez independentzia eskatzen dutenak. Euskal Herriaren eta Gaztelaren eta Frantziaren arteko lotura hitzarmen bidez egin zen eta estatuek hautsi zituzten hitzarmen hauek. Ez Euskal Herriek. Estatuen politika zentralistek Euskal Herrien nortasun eta independentzia urratu zuten, eta ez Euskal Herriek. Nazionalismoa, abertzaletasuna, ez da separatismoa, hortaz. Ez da separatismoa, nola separatu gaitezke inoiz lotuta edo bateratua edo gurea izan ez den herri batekin. Hori ez da legezkoa. Hauek ez dira separatistak, hauek independentistak dira eta oso ezberdina da, bat eta bestea. Fiskalak behin eta berriro separatismoaz eta hitz egiten zuen. Eta printzipio juridikoetan oinarrituz, ez dira historikoetan, defendatu zuen independentzia bermatzea ez zela subbertsioa, ez eta mehatxua bake publikoarentzat. Hori kuriosoa da, hau da 1985an, zenbat aldiz entzun dugu 1978tik aurrera independentismoa mehatxatzen duela bake publikoa. Aspaldiko diskurtsoa omen da. Euskal Herritarrek euren hizkuntza ohiturak eta balioa gordetzeko eskubide osoa dute, hemen edo munduko beste edozein parte batean, eta Euskal Herriaren borroka Irlanda edo Polonia bezalakoa da. Hau da, independentzia lortzeko eskubidea unibertsala.
da. Ez da bakarrik Euskal Herriarena, baizik eta unibertsala. Eta, bueno, hau dena dago hemen. Ekarri ditut, liburu batzuk, gero hauek banatuko dituzte, atzean dauden belatz eta arantxa, ez ditut ikusten, baina hortik daude, bai, banatuko dute hemen, bai, guztietzat. Bueno, eta, tira, hori eta gero, hiltzan, bai, 1903an. Addison gaixotasun hori nahiko berezia da. Azkenean, dirudienez, estresak, bai, bermatutako edo sortutako zea da, gaixotasun bat, eta kasu honetan opresio politikoa eta espetxeko eta espetxaldiak eta eragindako estresak probablemente gauzatu zuen hori. Baita ere, gerta daiteke, dolua eta desengaino politiko eta soziala izatea horren ondorioa. Bakizuen bezala, batzuk esaten dute, eta hor daude artikuluak irakurtzeko nahi duenarentzat, esan edo bere lan osoetan, azken urteetan haranak atzera egin zuela. Hori ez da gira. 1903an, hau da, hiltzen urte horretan bertan, aipatu zuen, apetu zion, anaiari, ea ezen hobe borroka politikoa bideratzea beste modu batetik. Nola baita esateko aurre ikusi zuen, Aberri eta komunionekin gertatuko zana, hau da, urte batzuk eta gero, alderdi jeltzalea bitan banatu zen, eta deitzen zaio Primo de Riveraren diktadura, baina berez da Alfonso XIIIaren diktadura. Jefe de Estado zen Alfonso XIII erregea. Alfonso horren diktadurapean Aberri zehatu zuten, ilegalizatu zuten eta komunion utzi zuten jarraitzen. Hori, pixka bat aurre ikusi zuen alegia, zer da hobe gure helburu politikoak lortzeko, Aberri bezalako alderdi bat edo komunion bezalako alderdi bat. Ez zuen proposatu. Ezer, planteatu zuen zalantza hori estrategikoa, ez zion independentismoari ezetze zen. Eta, bueno, gero, hil eta gero, hori badakizue, 1907an, Bilboko alkatea EAJ-koa da, eta 1917an diputazioan komunion, kasu honetan, komunionek garaipena lortu zuen. Alegia, bera hil eta 15 bat urte geroago bilakatu zen Bizkaiko alderdia, eta hortikan gutxira Araban eta Bizkaian ere bai nagusitu zen, Nafarroan ezen inoiz beste hazi. Eta, bueno, hortik aurrera badugu duguna. Ez zuen inoiz alako doktrinario antzeko bat idatzi, orduan pilo bat idatzi ziren gerora. Adibidez, Iberotar evangelista Iberokoa, horrek idatzi zuen Euskoami, hau argitaratu zena lehenengo Lizarran eta gero erbestean, Argentinan, ekinek argitatu zituen, eta horrelako liburukiak, independentziaren aldekoak eta asko eta asko argitaratu ziren, 1905, 1907 eta 1936 bitarte horretan, Eusko Pizkundearen niretzat hirugarren akala da, historiagile beste batzuentzat da bigarren Eusko Pizkundea, hirugarrena. Eta nik uste horrela, nahiko denbora utziko dugu galderak eta egiteko, baina hau da, Sabin Arana-Goiriren mezua. Independentista, intransigentea. Mila esker.